Haren ostean gertaturikoa saldu eta salatu nahi dugu. Goizeko zazpiterriak zirenean, Santo Domingo noikoa ez den giroan abaritzen hasi ginen. Kanez jantzitako polizia korrikalarien bat identifikatzen saiatzen ari zen, argazkien bitartez. Baina kasu honetan, identifikatze horren arrazoia esen entzierroaren eginiko araba uste batengatik. Entzierroaren saletasuna batzen gaitu. Eta honen, ondoren, atxiloketak izan zitezkeela jakinik ere, goizero bezala aurreko eguneko korrikaldiari buruzko solasaldia izateko eta elkarri animoak emateko elkartu ginen. Naiz eta giro, horretan entzierroaren pentsatzea esen erresa. Goizero bezala, abestera jaitsi ginen eta kales jantzitako polizia pertsona baten bia zebilen. Lehengo aldiz abestu zen, bigarrenez, eta gorun zabiatu ginen korrikalariak ez direnekin batera. Zuziria entzun ondoren, zezenen artetik gure lagunak identifikatu nahian eraman zuten. Hangen denak informatzeko asmo zurbildu ginen, eta hauek izan ziren jasan genituen ondoriak. Bi pertsona txilotuak izan ziren, salaketa jaso, eta ondoren aske utzi zituztenak. Beste lagun batek udaltzain baten ukabilkada jaso zuen muturrean. Gainera, esan beharra dago, udaltzaingoak lusatzen diren borrak edo porra estensibleak erabili zituela. Hirugarren entzierro honetan gertatutakoa salatu nahi dugu. Izan ere, onartezina da disfrutatzeko eta korrika egiteko une batean horrelako egoera bat bizi behar izatea. Egunero bezala, bihar berriro ere goizeko 8etarako bertaratuko gara. Udaltzainen partetik jasandako zapalketa hau publikoki salatu nahi dugu. Pertsona bat identifikatzeko erabilitako modu eta momentua ez baitira egokiak izan. Bukatzeko jarritako salaketak bertan behera uste eskatzen dugu. Hauen nahia soilik gertatutakoaren berri izatea baitzen. Bestetik, udaltzainek zauritutako pertsona azkar osatzea espero dugu. Mi esker!